Bultza ezazu zure identitate digitala. Ongi etorri edukien sorkuntzari buruzko bideo pilula honetara. Gaur egun, lanbide berriak daude, horrekin lotuta, eta bizimodua ateratzeko beste bide batzuk izan daitezke. Lanbide horietako batzuk dira, influencer, blogger, podcaster, streamer, youtuber, tiktoker, community manager, eta, oro har, eduki sortzailea. Guztiek zerbait partekatzen dute, ideiak argi eta etengabe kontatzea. Hala ere, edukia sortzen duen jende guztia ez da profesional bihurtzen. Zure lehen urratsak ematen hasi nahi baduzu, oinarrizko 10 aholku emango dizkizugu zure entzuleekin sortzeko eta elkarrera egiteko. 1. Definitu zertaz hitz egin behar duzun. 2. Ezagutu zure jarraitzaileak. 3. Aldizka argitaratu. 4. Izenburu eta testu argiak erabili. 5. Zaindu irudia eta soinua. 6. Bideoetan azpidatziak gehitu irisgarritasunerako. 7. Erantzuna deitasunez iruzkinei. 8. Erabili etiketak, hashtag garrantzitsuak. 9. Neurtu zerk funtzionatzen duen eta errepikatu gustokoa dena. 10. Eskatu jendeari partekatzeko edo komentatzeko. Edukien sorkuntzaren zati garrantzitsu bat plangintza eta iraunkortasuna dira. Errazago egiteko tresna batzuk daude, argitalpenak egutegian jartzen, planifikatzen, programatzen eta berrikusten lagunduko dizutenak, baita beste pertsona batzuekin koordinatzen ere. Batzuk dira Buffer, HotSuite, Later, Planoly, Trello. Gainera, Facebooken edo Instagramen Meta Business Suite duzu. Jarraitu urrats hauek Instagramen argitalpen bat programatzen ikasteko. 1. Zure kontuak kontu profesionala edo sortzailea behar du izan. 2. Ireki Instagram zure mugikorretik eta eman krear eri zure feedan, hau da, zure horman, post bat programatzeko. 3. Gehitu argazkia edo bideoa. Idatzi testua eta gehitu zure traulak. 4. Argitaratu aurretik, hautatu más opciones eta aukeratu programar este reel. 5. Aukeratu data eta ordua egutegitik eta sakatu listo. 6. Irtetean, behean, eskuinean, programar botoia agertuko da. Partekatu botoiaren ordez, sakatu zure postaren programazioa eguneratzeko. Azken aholkua, argitaratu aurretik, egiaztatu dena, eta egiaztatu irisgarritasuna. Gehitu testu alternatiboa irudietan, azpitituluak bideoetan, eta hizkuntza argia. Gorde beti zure fitxategien kopiak, eta erabili egutegi bat hilabete osoa ikusteko. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.